bi azokaren ostean, 57. Durangoko azoka osoa izango dela iragarri dute Gerediaga elkarteko ordezkariek. Abenduaren 7tik 11 egingo dute eta ohiko itxura berreskuratuko du. Ikasle goizarekin hasiko dute egitaraua berriz ere, ekitaldiz beteta egongo dira azoka osatzen duten gune guztiak eta salmaien alokairua ere martxa honean doala azaldu dute eta horregatik aurtengo leloa eztanda. Ideia horixe izan du ardatz Ruben Ramos sortzaileak kartela egiteko ere, era berean gaur egin duten aurkezpenean Nerea Mujika Gerediaga elkarteko lehendakaria baikor aritu da 57. azokaz eta poza ere azaldu du ohiko martxa berreskuratu ahalko dutelako. Gainerako ohiko guneekin batera plateruena ere zabalik egongo da azoka egunetan. Orain itxita dago, baina espazioa berriz ere martxan jartzeko lanean ari da Durangoko udala eta hautatua dute haren nondik norakoak erabakiko dituen lantaldea ere. Urte amaierarako irekita egotea espero du horregatik Ima Garrastatxu. Durangoko alkateak esan duenez, ikasle goiza ere berreskuratuko dute azokaren lehen egunerako eta azoka analogikoaz gain online denda ere izango du aurtengo azokako. Azaldu bezala, Durangoko azokak bere unibertso osoa berreskuratuko du abenduaren 7tik 11. Hala pandemia aldia igarota, azoka berreskuratuko du Durangok eta online dendari ere eutsiko dio Gerediaga elkarteak. Ruben Ramos sortzaileak egin du aurtengo kartela eta eztanda izan du ardatz Nerea Mujika Gerediaga elkarteko lehendakaria. Pozik gatoz, bi urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren eztanda biziko dugulako. Bai, eztanda. Euskal kulturaren eztanda, sorkuntzaren eta jaiaren eztanda. Bestetik, Antzina Folk Festivalak 10 urte bete ditu aurten eta gaur edizio berriko gitaraua aurkeztu dute. Jaialdi solidario honek folk musika eta kultura tradizionala batzen ditu, 3 helburu nagusi dituelarik. Patxebilen jaialdiaren sortzaile eta arduradunak azaldu digu zeintzuk diren horiek. Pues entre todos hemos hecho posible que podamos apoyar proyectos de investigación, mantener la esperanza de que un día encontremos una cura para la enfermedad. Kulturarloko lerroburuak hauek izan da, gaurko egunak badu beste izpiderik. Statkraft enpresak gaur urriaren 11an ematen ari da oraintxe bertan Azpeitian PIASPE proiektu eolikoari buruzko xehetasun guztiak. Batzar herrikoi eta irekia da eta Statkrafteko ordezkariak eta Azpeitiko udaleko kideak dira bertan. Azpeitiko Soreazu antzokian da batzarra eta arratsaldeko 7etan hasi da. Herritarrei proposamena asaltzeko egingo den lehen bilera delarik. Hala, udal taldearen ekimenez, konpainiak proiektua aurkeztu eta herritarren zalantzak argituko ditu, zehazki PIASPE parke eolikoaren inguruan sortutakoak. Parke hori Azpeitia, Zestoa eta Errezil udalerrien artean egongo litzateke, guztiak Gipuzkoan eta azken bi herri horietan ere aurreikusi dituzte bilerak. Eta energiaz, Ministroen Kontseilu Espainolak astearte honetan onartu du kontingentzia energetikoaren plana gobernuak azken hilabeteetan ondu duen estrategia litzatekeena. Bruselak datorren neguari begira, energia kontsumoa murrizteko egindako eskariari erantzuteko, izan ere, Europako Batasuneko energia ministroek beste ahalegin bat egingo dute energia garestiaren aurkako neurriak adosteko. Gaur eta bihar bilduko dira Pragan, aurreko ostiralean Txekiako hiriburuan gobernuburuek eginiko goi bilerak porrotegin ostean. Plan Más Seguridad Energética, porque este es el mensaje que queremos reforzar. Un plan que nos ofrezca una visión estratégica de cómo ser más seguros, cómo garantizar una mayor asequibilidad al precio de la energía y una mayor solidaridad para con los demás europeos. Gai aldatuta berriz, Ipar Euskal Herrira begira, Arbonako Berruetako 3 etxeak eta 4 hektarea lur erosi nahi zituen Parisko bikoteak atzera egin du. Ildo horretan laborantza lurren 12 hektareak erosi dituen Paulin de Susmont laborariaren kontra auzitara jotzeko borondatea agertu dute elebek eta lurzaindiak xafer egiturak esku hartu ez zezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. Entzun jarraian Maris Katxenot LB sindikatuko kidea.
Eta gainera, naiz eta eroslea laboraria izan, nahi dugu erakutsi gaur egun, laborari hori ez dela hemen bidarteko gutununtziontan agertzen den bezala, ez dela hemen lanean ari laborantza egiteko, baina bere laborantza aktivitatea 80 kilometrotan dela, Larribarren. Espainiako Senatuak memoria demokratikoaren legea onartu zuen iragan astean, Espainiako Kongresutik jasotako testu aldaketarik gabe onartuta, aldeko 128 boto izan zituen legeak, aurkako 113 eta 18 senatari abstenitu egin ziren. Jose Luis Rodríguez Zapateroren 2007ko memoria historikoaren legea ordezkatzen du legeak, eta honen xedea biktimak ekintza politikoaren erdigunean jartzea da, eta horretarako biktima izendapena nazioarteko giza eskubideen parametroen arabera definituko dute hemendik aurrera. Gurean gaur magazinean Javier Buzes, Arantzadi elkarteko historialaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta modu honetan baloratu du gerra zibila eta frankismoaren amaieratik ia mende erdira iritsi den legea. Nik uste nahita egiten dela, hau da, nire impresioa da urte asko pasatzen dienean, hilda daude biktima eta hilda daude biktimarioak. Orduan ja errezagoa da gauza hauek tramitatzea eta erresponsabilitatea pixkat difuminatzea, ez? Beraz nik uste ez dala kasualidade bat. Impunitate hitza datorki burura, ez? Ez dakit, horrietan daude agertzen da asko egia, justizia eta erreparazioa printzipioak, baina gero egia artxibo ez badira konsultatzen, ezin bada konsultatu, egia osoa ezin dugu lortu. Lerroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan 20 urte bete dira Atletikeko emakumezkoen taldeak lehen partida ofiziala jokatu zuenetik. Urte hauetan 5 liga irabazi ditu eta futbolaren ikusgarritasuna eta profesionalizazioaren bultzatzaile bat izan da. Javier Uria zenak hauteskunde kanpainan proposatu zuen emakumezkoen talde bat sortzea. Kirol zuzendaritzan zegoen orduan Ernesto Valverde gizonezkoen lehen taldeko egungo entrenatzailea. Azterketa bat egin ostean, ikusi zuten egokiena Leioarekin hitz egitea zela bazuelako jada talde bat. 2002ko urriaren 6an jokatu zuen talde zurigorriak lehen partida ofiziala, hilabete batzuk lehenago Leioa hartu ostean. Lehen mailan egin zuen gainera. Urte hauetan 5 liga irabazi ditu, baina hortik harago emakumeen futbolak izan duen bilakaeraren bultzatzaileetako bat izan da klub zurigorria. Arratsaldeon, Lerroburuak horrela heldu da eguneko argazkiari heltzeko unea. Murrizketekin egindako 2 azokaren ostean, 57. Durangoko azoka osoa izango dela iragarri dute Gerediaga elkarteko ordezkariek. Gaur egin dute azokaren aurkezpena Durangon eta bertan izan da Aiarade Urreta lankidea. Durangoko azokak estanda egingo du aurten. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo du estandak. Ohiko formatua berreskuratuko du Durangoko azokak eta horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren nobedadeak ezagutzeko abendurar arte itzaron beharko da. Hori bai, 3 urteen ondoren edukira mugaturik ez eta musukorik ez. Aurten Euskal Sortzaileen plaza estanda izango da. Durangoko azokak estanda egingo du abenduaren 7tik 11ara. Pozik gatoz. 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. 57. edizioan Euskal Sortzaileen plazak bere unibertsoa berreskuratuko du. Horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda.
Euskal Herriko otzoko guztitako lagunek estanda egiteko plaza izango da gainera. Kulturarena, kulturzaleena, eta danak Euskal Herriko txoko guztizetatik estanda bat emotea eta danok gogotsu etortzea Durangora disfrutatzera. Erakusmaien izen ematea itzita dago eta momentuz ez dute datu zehatzik eman. Hori bai, espero dute pandemien aurreko bizitari eta salmenta kopuruetara itzultzea. Izen emateko eta epe ofizial horiek itxita daude, baina orain daude errebizioak, azken inkorporazioak eta orduan benetan azken emaitza kopurua ez dakigu zein den. Guk usaina hartzen dugu edo uste dugu ikusten dugunez, azoka bete-bete bat ikusiko dugu. Egoera zail batetik estanda egiteko momentua da eta zehazki estanda ardatzi izan du alaber Ruben Ramos diseinatzaileak kartela sortzerako orduan. Zailin txiko baten zailo logari, bai, da hori denok ezagutzen duguna da, ez? Eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin. Disiplina askotareko sortzaileek euren proposamenak bidal ditzakete gainera programan parte hartzeko. Landako gunea erakusmaiz beteta egongo da, eta horrez gain ezitik ere erosketak egiteko aukera egongo da abenduaren 7-tik 10. Landako kateak itzi ondoren ere hainbat liburu dendetan jarriko dute Sunon han da egitaraua. Ohiko martxara itzuliko da azoka edukira mugatu barik, gertukoa, eta herritarren ilusioa eta irrika erraz ikusteko modukoa. Durangotik mugitu gabe, Durangoko jaiak gaur hasiko dira gaueko 8:30 Txosna batzordearen txupinarekin. Aurten bilgune feministaren urteurrena izan da, feminismoa erdigunean jarriko dute, bihar aldiz Marisa Barrenak eta Amparo Ereñagak botako dute udaletxetik txupin nagusia. Edonola ere, biek ala biek argi utzi dute aurten Durangoko jaiak feministak izango direla. Bitzupin egongo dira Durango jaietan, aste artean, Txosna batzordeak botako du txupina eta aste azkenean aldiz udalak hala ere argi utzi dute feminismoa ardatz izango dutela aurtengo jaiek. Esango dugunaz txupinazoan, lehenengo eta behin eskerrak emango dugu, guk urte asko daroagu inurri lanetan, eta eskerrak emango dugu gure bidaidea izan direnekin, bide lagun izan direnei, emango dizkiegu eskerrak, bai feministei, bai euskaltzalei, bai gauza sozialetan ibili direnei gurekin, eta gero egingo dugu jairako deia, disfruterako, kanturako, dantzarako eta errespeturako. Eta gure aldarria izango da erasorik ez, hori izango da, hori da gehien bat azpimarratuko duguna. Durangoko bilgune feministatik botako dugu gaurko txupina, eta guztiz eskertute gauz Durangoko Txosna batzordiaz aukera hau emotiarren, 20 urte bete dauz aurten Euskal Herriko bilgune feministak eta Durangoko jaiztan beho espatuko dugu hori. Igual esatie bilgune feministak Txosna batzordin, igual jauen lan ikusgarri zen azken urtetan izan dela erasuen kontrakoe, baina beste hainbat lan egin dauzela. Bestaldetik, aipatu dugu lerroburuetan ere, gaurko egunak baduela beste izpide nabarmen bat. Gaur arratsaldean Azpeitia Zestoa eta Errezil artean eraiki nahi den Piaspe proiektu eolikoaz, azalpenak emateko batzarra eskaintzen ari du Azpeitiko udalak. Starcraft enpresa ere bertan delarik. Herri batzarraren aurretik ordea, 6:30, proiektuekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Zainu Bizirik taldeak udaletxe aurrean. Udane, Arbeo. Norvegiako Statkraft enpresak bi parke eoliko erikitzeko asmoa du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 92 milioi euroko inbertsioarekin. Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean eraiki nahi dute lehena, Piaspe izanekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsio eskatuko du. Proiektua gauzatuz gero energia 24.000 etxe ingururi emango diola aurreikusten da. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute, eta itxaraz izena izango du. Piaspe baino potentzia handiagoa izango du, 54.000 etxe inguru hornitzeraino. Azken honek 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Testu inguru honetan herritarrei Piaspe proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko batzarra deitu du Azpeitiko udalak. Astearte honetan Soreaso antzokian izango da bilera arratsaldeko 7etan hasita eta herritarrei hara joateko deia egin die.
Erakundeak proiektua zuen ikuspegi azalduko du bilkuran eta gainera proiektua gauzatzeko interes agertu duen Norvegiako Statkraft enpresako kidek ere emango dituzte azalpenak. Herritarren artean jakiteko gogoa eztabaida eta kezka sortu dela eta lasaitasun mezua helarazi du udalak. Gainera gardentasunez aritzeko duen konpromiso berretsi eta zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela adierazi du erakundeak. Bien bitartean batzarra baino ordu erdi lehenago 6:30 zentral eolikoekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Zainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean egingo dute protesta mendiak ez industrializatu lelopean. Ekonomia arloko beste ertz batzuei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak eta Elkarrekin Podemosek aurreakordioa egin dute diru sarrerak bermatzeko errenta berriari buruzko lege egitasmoan. Neurri nagusia da errenta eskuratu ahal izateko adina, 23 urtetik 18ra igaroko dela beti ere bizitza independenteko proiektu bat egiaztatzen bada. Eta gaurko honetan, lansailarekin egindako negoziazioaren ondoren eta lansailak onartutako gure ekarpeneren ondoren, esaten dudan bezala nabarmenki hobetuta gelditu da lege proposamen hau. Guk uste dugu gizarte babesera bideratutako politika publikoak, hain zuzen ere desberdintasuna eragozten dutenak, indartu egiten direla gure egindako negoziazio honen ondoren. Pertsona gehiagorentzat izango da babesa eta gainera babes hori berme gehiagorekin ere izango da. Hau da, Euskal Herritar guztiontzat izango da lege honen aldaketakin izango da gertatuko dan onura. Nafarroara salto, PSN, Geroa Baik eta Podemosek legealdiko laugarren aurrekontua adostu dute. Notizias de Navarra egunkariak hala aurreratu du eta Elma Sainz, Ogasun eta Ekonomia Kontseilariak eguerdian baieztatu du urriaren 19an onartuko duela legearen aurreproiektua. Testua azaroaren 4an Nafarroako parlamentura bidaltzea espero du Sainzek. Garaiz eta moldez dabiltzala esan da. Legealdiko azken aurrekontuak onartu ahal izateko EH Bildurekin akordioa erdietxia izan behar luke ordurako, baina negoziazioaren nondik norako ez du argibide handirik eman Sainzek. Saben que son tiempos en los que el objetivo del Ejecutivo sigue siendo reforzar el escudo social que podemos aportar desde las administraciones y el esfuerzo que vamos a realizar también va a ser importante para profundizar y para fortalecer más aún ese escudo social. Así lo va a ser en el plano fiscal, con la mirada puesta en quien más lo necesita, y esto también va a tener evidentemente reflejo en el presupuesto, en ese anteproyecto y proyecto que en las próximas semanas pues confiamos en que será una realidad. Eta Ipar Euskal Herrian, aipatu moduan, Arbonako berruetako 3 etxeak eta 4 hektaria lur erosi nahi zituen Parisko bikoteak atzera egin du. Ildo horretan laborantza lurren 12 hektareak erosi dituen Paulin de Surmont laborariaren kontrauzitara jotzeko borondatea agertu dute ELBek eta Lurzaindiak. Zafer egiturak esku hartu ez ezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. 2021eko abuztuaren 26 salto egin behar dugu Arbonako lurren aferaren nondik norakoak ulertzeko. Izan ere, Saferlanda lurren eta establezimenduen garapenerako elkarteko Ipar Euskal Herriko batzorde teknikoak orduan jaso zuen berruete etxea eta 4 hektarea lursai saltzeko jakinarazpen berri bat, 3.000 euroren truke. Bada finka erosteko eskaintza sinatu zuten Parisen bizi diren bikote batek, Michel eta Mari Josek Arite Lemestrek zehazki. Honen aurren azken albistetza dugu Parisko bikoteak atzera egin duela. 2021an ere bai etxea eta 15 hektarea lursail 3,2 milioi euroren truke erosi nahi zituen Daian de Lespek atzera egin behar izan zuen. Salmenta bertan bera geratu zen LB sindikatuaren eta Lurzaindia elkartaren mobilizazio luze baten ondoren. Oraingo honetan ere antzerako gertatu da. Eskaintza berriaren aurrean Parisko bikoteak atzera egin du eta azken asteotako presioak emaitzak eman dituelarik pozik agertu dira LB sindikatuko eta Lurzaindiako kideak.
Hori garaipen handia guretzat, aldiuntan bederen ez ditugu 4 hilabete eman horren lortzeko eta ikusiko ondoko egunetan izanen den idatzia. Dena den gainontzeko laborantza lurren 12 hektareak Pauline de Surmont laborariak erosi ditu. Ildo horretan laborariaren aurka auzitara jotzeko borondate agertu dute LBk eta lurtzaindiak. Izan ere saferregiturak esku hartu ez ezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. Laborantza lurrak erosterako orduan laborari gisa aurkeztu zen Pauline de Surmont eta laborantzako bere egoitza nagusia helbide horretan zuela deklaratu zuen. LB eta lurtzaindiako kideek erakutsi nahi izan dute hori ez dela horrela, Berruetetik 80 kilometrora baitu. Joan den astean lurren jabetza soila erosi zuen de Surmontek 200.000 euroan, gozamen eskubiderik gabe. Pentsatzen dute 3 urteko epean gozamen eskubidea erosten saiatuko dela. Lurren jabea izanik lehentasuna izango baitu. Hain justu saferregituraren prozeduren desbideratze hori eraman nahi dute auzitara. Nazioarteko gaiei erreparatuta aldiz, Kataluniako kontseilari berriek kargua hartu dute goizonetan Junts per Kataluniako kargugabetuak bertan izan direla. Gobernu berrian hortzuek osatuko duten jakinarazi zuten eren egun Junts per Kataluniako gobernua ustea erabaki eta 2 egunera. Kontseilari berrien zerrendan dira besteak beste PSC-ko, Konvergentziako eta Enkomu Podemeko kide izandakoak. Gobernua osatuta parlamentura begira jarri da Generalitateko burua. Oraingoz, RSren 33 parlamentariren babesa soilik dauka ziurtatuta, 135 legebiltzarkide ditu ganberak. Hori dela eta Laura Borras, Junts per Kataluniako presidenteak, atzo adierazi zuen Aragonesek ez zuela agintean jarraitzeko zilegitasun politikorik eta demokratikorik. Ingurumari horretan, legegintzaldiari eustea eta etorkizun hurbilean aurrekontuak onartzea ditu erronka nagusi gobernu eraldatu berriak. Bigarrena aldapan gora jarri zaio RSri Junts per Kataluniari alderdiak ezezkoa iragarri duelako. Horren aurrean PSCren babesa izatea baztertu du oraingoz RSek. Lan-hitzarmen duinak lortzeko manifestazioa egin dute Interal enpresako langileek irailaren 27an eta hilaren 4an egun erdiko greba egin zuten. Egoera konpontzen ez bada, hilaren 18an eta 25an egun osoko protestak egingo dituzte. EAEko aldizkari ofizialean argitaratu zuten atzo. Angel Lapuentek, Jaurlaritzako lan eta gizarte segurantzako zuzendaria, ezarri dio zigorra Berte Recycling enpresari. 2020ko otsailean amildu zen Zaldibarko zabortegia eta Luiziak azpian harrapatu zituen Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak. Lan eta enplegu sailak leporatu dio laneko arriskuen prebentzioaren alorrean arau hauste oso larriak egitea. Avanza, la excavación avanza, que estamos trabajando 7 días a la semana a 2 turnos. Estamos...
Gurera bueltan beste ospakizun batez arituko gara. Jarraian Udane Arbeoren eskutik izan ere, Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena ospatu asmoz, urriaren 22an loratzen jaialdia egingo dute festa giroan, egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin urteurrena ospatzera. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12etan Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. The Ingles, Anari, Pinpilin Pusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak mugatuta daudelarik izena eman nahi dutenek email bat bidali beharko dute Jaizkibel 25 urte abildua@gmail.com helbidera. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Eta kulturan Aitzina Folk Festivalak 10 urte bete ditu aurten eta gaur edizio berriko egitaraua aurkeztu dute. Jaialdi solidario honek folk musika eta kultura tradizionala batzen ditu, 3 helburu nagusi dituelarik Nerea Garziak azalduko dizkigu. Aitzina Folk Festivala bueltan da Gasteizen eta jaialdi solidarioak aurten 10 urte bete ditu. Folk musika eta kultura batzen ditu eta 3 helburu nagusi ditu jaialdiak. Kultura eta musika tradizionala babestea eta ataxia telangiektaxia gaixotasunerako sendabidea edo tratamendua bilatzen duten ikerketa proiektuak finantzatzeko dirua biltzea. Pues entre todos hemos hecho posible que podamos apoyar proyectos de investigación y mantener la esperanza de que un día encontremos una cura para la enfermedad, ¿no? Urteurrena ospatzeko 20 kontzertu eta jarduera antolatu dituzte. Lehenengoa urriaren 15ean izango da eta jaialdiari hasiera emango dio. Santa Maria Katedralean, Carlos Subijanak emanaldi berezia eskainiko du. Jaialdiak edizio berezia antolatu nahi izan du eta abenduaren 30ean Ara Malikian izango da Mendizorrotzan eta urtarrilaren 4an festivalari amaiera emateko Alos Quarterrek printzipal antzokian kontzertuan eskainiko du. Horrez gain, 2 kontzertu familiar eskainiko ditu Txiki Folk atalean eta Berpiztu, Kepa Junkeraren dokumentala Florida Zinema Aretoan proiektatuko da. Jaialdiaren 10 urte hauek labur biltzeko hitz bat bilatzen badugu, uste dut hitz hori hauze izango zen eskerrik asko. Laguntzaileei, laguntzaileei, musikariei, publikoari, eskerrik asko gure ondoan egoteagatik, eskerrik asko 10 urtez musika ona egiteagatik eta telangiektaxiaren ikerketa bultzatzeagatik. Ataxia telangiektaxia gaixotasun arraroa da, genetikoa eta neurodegeneratiboa. Oraindik sendabidea ez du eta 2 mutilek pairatzen dute Euskadin. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Gero arte.